Pantxika ospitalek modaren eta luxuaren sektorean egiten du lan Basusarrin. Aholkularia da marken hornikuntza arduratzen den software argitaletxe batean. Ehungintzako diseinua ikasi nuen Paris Ardekon eta gero 10 urtez lan egin nuen modan industrian eta ondoren tesia bat egin nuen. Bidarteko Estian eginiko tesi horretan arroparen trazabilitatea eta gardentasuna landu ditu. Horretarako produktu pasaporte numerikoa sortzea proposatuz. Produktuaren pasaporte digitala da Europako sistema bat. Akordio berdearen da Pacte Vert pour l'Europe eta ekonomia zirkulara sustatzea da du helburua. Gailu digital horrek QR moduan hainbat informazio bilduko ditu. Arroparen osaera, fabrikatzaileak, ingurumen eta gizarte eraginak azalduko ditu eta produktuaren bizi ziklo osoan osatzen joango da, gehiago iraundezan. Produktuei buruzko informazio gehiagorekin produktuen konponketa, erabilera, birziklapena eta birsalmenta ere sustatzen laguntuko du eta enpresek eta kontsumitzaileek erabaki informatuak hartzeko aukera izango dute. Izan ere, ehungintza sektoreak anitz du egiteko iraunkortasunari begira, baliabide ugari erabili eta beste hainbeste hondakin sortzen baititu. Hori hobetzeko, moda pasaportearen ekimenak Europako Parlamentuaren interesa ere erakarri du. Parlamentuko zientifiko zerbitzuarekin harremanetan diari ginen txosten bat idazteko, moda espezialitatuko digital product passport. Aurkeztu genuen txosten hau Estrasburgon, nire tesia zuzendariarekin, Jeremy Le Gardeur. Ikerketa horretan, Europako 20 herrialdetako 81 parte hartzaile inkestatu dituzte, eragile giltzarriak, markak, bigarren eskuko aktoreak, eta ondorioztatu dute kontsentsua badela pasaporteak izan beharko lituzken informazioei buruz. Hori bai, herrialdearen arabera, interes handiagoa edo txikiagoa agertu dute. Dependentzen herrian, Danemarken eta Alemanian oso interesgarria produktuen pasaporte digitalen, baina beste herrian ez da oso interesgarria. Araudia oraino ez da bozkatua, eta beraz zerrenda finkatzeko dago, baina eredu progresibo bat proposatzen dute. 2027an indarrean sartzea eta 2023 arte informazioa gehitzen joatea. Emeki moda egiazki jasangarria bihur dadin.